Azken urteak mugimendu askokoak izan dira. Mugitu gara erosketarako, lanerako edo aisiarako. Mugitu, mugitu, mugitu. Eta bat-batean dena aldatu da, gelditu egin gera. Eta aldaketen aurrean, batzuetan ez gaude eroso. Eta ziurtasunik gabeko etorkizunak beldurra sortzen digu. Incertidumbre. ¿Y si esta situación anormal nos permite diseñar el futuro? Alarma egoerak, elkarren arteko harremanak eta loturak estutzeko bidea eman du. Merkataritza eta herritarrak elkartzeko. Eta aurrera jarraitzeko elkartasuna ze garrantzitsua den ikusi ahal izan dugu. Debako merkatariak lanean ari gara egoera berezi honetan herritarren beharrak asetzeko. Eta gonbidapena egin nahi dizuegu, osasun alarma denean ere jarrai dezagun elkarren ondoan. Consumiendo en el municipio, producto local, formando conjuntamente nuestro pueblo, partiendo de la cercanía. Herri bizi bat denon artean egiten delako. Diseina dezagun nahi dugun herria. Que cuida lo local. Elkarren arteko ari sendoak dituena. Por una vez sólida. Zaindu maite duzun hori. Hau guztia errazteko Debako udalak Kutxuna RG plataformaren bidez laguntza emango du. Larrialdi egoeran itxita egon diren merkatari, zerbitzu eta ostalarien bonoen 20% udala jarriko du. Horretarako 20.000 euroko partida bukatu bitartean. Arlo honetan udalak dituen eskumen mugatuetatik abiatutako ekimena da hau. Gertukoa, bertakoa zaindu behar dugulako. Denon artean herri hobea egingo dugulako. Zaindu maite duzun hori. Zaindu maite duzun hori.